Euskalia bilduko alderdien orde, orde, ordezkariak eta autetziak elkartu gara hemen, jendaurrean asaltzeko ikasturte politiko honetan dugun egitasmoa. Eta agertzen gara orain hemen, orain bi urte egin genuen modu berean. Hau da, elkarrekin ilusinaturik eta lanerako egitasmoz kargaturik. Ikusten da ez? Jakin badakigu urte latza izango dela, eta aurretik datozen arazoak disolbatu ez ezik, areagotu egingo direla. Eta adibide gutxi batzuk aipatu nahi nituzke. Ezate baterako, larrialdetarako laguntzak, aez, deiturikoak, edo ezate baterako, pentsiñoen erreforma, edo kontratuen prekarietatea, zein baino zein kaltegarriagoa, txartuen pasatzen ari direnen txat miseriara kondenatzen ari dira milaka eta milaka pertsona. Zeren modu batera dobestera, bestera, Espainiako gobernuak esaten digun mesua hause da. Ez espero babesik administrazio publikotik. Nork bere burua salbatu behar du. Erritarrak ez dira gobernuaren lentasuna. Ekonomian agintzen dutenak dira gainetik daudenak. Gaizo dago haulen dauden pertsonak abandonatu egiten dituen estatua. Gaiso dago, herriak aukeratua izan arren, herritarren aurka jotzen duen gobernua. Eta gaixo dago, debate demokratikoari uko egiten dion demokrazia. España está enferma y ni siquiera es consciente de su enfermedad, porque niega, oculta o ignora las enormes carencias que tiene. Y su enfermedad no afecta solo a su situación económica, cosa evidente, sino que se extiende también al ámbito de la cultura política y de su propia condición democrática. Muestra un autoritarismo secular cuando se niega a dialogar sobre los principios democráticos más básicos y hace gala de una enorme carencia democrática cuando ignora que toda nación tiene derecho a su propia determinación, esté situada esta nación en Inglaterra, en Canadá o en España. Gobernu Espainiarrak ez entzuten, ez daki solasian egiten, ez daki zer den errespetua. Bizikidetza mespretzatzen du, bakeak bertigoa ematen dio. Eta ez du honartzen Euskal Herria existitzen denik ere. Nora goaz onelako gobernuarekin. Inora ere ez. Heldu da momentua buru jabetzaren bideari ekiteko. Zergatik, zergatik aldarrekatu nahi dugu buru jabetza. Ba, lehenik eta behin nahi dugulako. Asmo politiko eta kolektibo hori daukagulako. Esta behar justifikazio historizistarik edo azalpen legalik herri orok legitimitatea du bere buruaren jabe izateko atik nasiorteko eskubidea da eta guk ere badugu eskubide hori Kultura demokratikoaren oinarri oinarrizko printzipioa da pertsona eta kolektibo guztiak gai direla erabakitzeko. Eta beraien bizitza politikoari dagozki ongaietan inziditzeko eskubidea dutela. Horri ezaten zaio demokrazia. Itzaren esan naia askotan aldatu nahi izaten bada ere. Eta gauza bat argi esan behar dugu, uko egitea, demokraziari uko egitea da. Ez dago demokraziarik inpozaketan eta ukazioan oinarritzen denik. Norekin, norekin bideratu nahi dugu buru jabetza? Ba, herri honen izaera aitortzen duten guztiekin. Beren bizitza politikoan eragin nahi dutenekin. Eta demokrazia bakar batzuen jabegoa ez dela uste dutenekin. Oiekin guztiekin lotu nahi ditugu akordioak eta bideari ekiten hasi elkarrekin. Hau ze da gaur ona ekarri nahi dugun mesua. Buru betzaren trena martxan diarri nahi dugu. Kilometros, kilometro. Geltokiz, geltoki. Eta gonbitea, egin nahi diegu, erritarrei, eragilei, urbilekoak edo urrunekoak izan, tren horretara igotzeko. Gombitea luzatzen dugu lokomotoratik edo bagoietatik aurrera jotzeko, eragozpen guztien gainetik. Ibilbidearen atal bakoitzean akordio txikiak erdietzi nahi ditugu. Errigintza helburu beti ere. Batzuekin eta besteekin, baina ahalik eta gehienekin. Alguien podría pensar si no sería suficiente afianzar el autogobierno y seguir como hasta ahora, de manera parecida a estos últimos 30 años. Y habrá quien tenga la tentación de blindar el espacio autonómico y querer asegurarlo. Sería un grave error. En primer lugar, porque la agresión que se ha ejercido contra Euskal Herria no es un fenómeno nuevo y aunque últimamente resulte más evidente, la negación de este país es antigua constante y permanente. Y el autogobierno en parte ha contribuido a ello. España quiere ocultar su debilidad mostrando rigidez ante quienes considera dependientes. Necesita necesita a catalanes y vascos para fortalecerse y para sentirse más España. Y eso le hace todavía más débil. Porque España necesita a otras naciones para saberse España. pero Euskal Herria no necesita a España para saberse país. Azken urteetan gainera, Espainiako gobernua esaten ari zaigu autonomiek bide luzegia egin dutela eta eztu lotu behar direla berriro. Itzez eta ekintzez esaten digu, behin eta berriz, egun batean bai eta hurrengoan ere bai. Berajendan ez dago erritarrei galdetzea, ez datarik eta ez du azmorik ez Katalunian ez Euskal Herrian ere. Horrezegatik, hain zuzen ere, horrezegatik egin behar dugu gure bide propioa. Zertarako? Zertarako egin dugu, dugu buru jabetzaren bidea. Ba, hain zuzen ere, herri honek ahalmena behar duelako bere etorkizun politikoa, ekonomikoa eta soziala erabakitzeko. Bere bidea berak sortzeko. Beraziertuak ziertuak eta bere erroreak egiteko. Euskal Herritarron eskubidea da. Eta eskubideak ez dira ematen eta ez dira kentzen. Eskubideak usatu egiten dira. Erronka izugarria da eta prez gaude gure buruaren jabeak gara. Inoren baimenik jaso behar izan gabe, bagara nor zer nahi dugun erabakitzeko. Gure burua gobernatu nahi dugu, jendarte justuagoa eraikitzeko, bakea ezartzeko eta egonkortzeko. Lan politikoa pertsonei begira egiteko. Politika ez delako bakarrik beste batzuek ematen dizutena administratzea. Politika ez da kudeak eta utza. Politika erabakitzea da. Eta hori guztia egiteko, baldintza ezinbestekoa da, gainontzekoekin mintzatzea, guztiekin, urbilago daudenekin eta urrutiago daudenekin ere bai. Eatze bildu sortu zenetik azaldu dugu, zein den gure kultura politikoa, elkarrizketa eta akordioa. Horrela jaio zen eta horrela ze funtzionatzen dugu koalizioan, egun ez egun. Kultura politiko hori eramanei dugu jendartera. Ezkuntza arlora, osasungintzaren eremura eta ekonomiako eragileen gunera. Erritarren arteko harremanak trinkotu eta sendotu nahi ditugu. Eta edatu proiektu ilusionantea. Lehenago pentsatu zer behar dugun herri giza, gero diseinatu euskal herri hori, geroko euskal herria, eta ondoren horri ekin. Itz batean, elkarren artean egin, erabaki eta eraiki. Non kalean, instituzioetan, herrietan, auzoetan, komunikabideetan mintzatu eta elkargunea elkarguneak sortu. Eta gakoa da akordioa. Edo hobeto esan da akordioak. Hori da gakoa. Akordioak maila eta kide ezberdinen artekoak. Pausuz pausu urratzez urratz Itarterarako bi tresna erabiliko ditugu. Lehena da errespetua. Errespetua eskaini eta ezigitu egiten dugu. Eta bigarrena da determinazioa. Pres gaude behar de lekuraino joateko eta ez dugu amore emango. Aurrera egingo dugu une oro. La clave es ir construyendo acuerdos. uno a uno, en ámbitos sectoriales, locales, generales o territoriales. Colocar cimientos que vayan dando forma a una obra compartida entre distintos, paso a paso, a ritmo, sin prisas, sin pausa. Y para ello utilizaremos dos instrumentos de trabajo. En primer lugar, el respeto. Ofrecemos y exigimos respeto. En segundo lugar, la determinación, porque no vamos a cejar en el empeño y miraremos siempre hacia adelante. Datosen, egunetan, proposamen bat orkestuko dugu. Proposamen irekia, zabala eta lana lanabesa izan nahi duena buru jabetzarako bidea ezin baita bakarrik ibili. Aldaketa erabatekoa egiteko, iritzi guztiak entzun eta aintzat hartu behar dira. Proposatzen dugun bidea estoa inoren aurka. Guztien alde egin nahi du. Guztien onerako. Den denok irabazteko. Es duelaco galtsico eser, kabuz erabaki de En breve vamos a ofrecer una propuesta para iniciar el camino de la soberanía. Una propuesta abierta, a la que se puedan ir añadiendo vagones que completen este tren hacia la soberanía. Pondremos sobre la mesa iniciativas que puedan concitar acuerdos con el objetivo de ser más país día a día. Una propuesta que no se plantea en contra, sino a favor, que suma y no resta. Una propuesta con la que ganamos todas y ninguno pierde, porque a nadie puede perjudicar tener capacidad de tomar sus propias decisiones, sin que decidan por una misma. Horregatik, gaur, hemen, konbite zintzeroa lusatu nahi diegu erabakitzea ezinbesteko eskubidea dela uste duten guztiei. Gure lan gaitasuna eta prestasuna eskaini nahi dizkiogu Euskal Herriaren proiektuari. Eta amaitzeko, ezkerrik asko zuei, kasetariei, kamarei, gindartera eramateko mesua ematen diguzuen laguntzagatik.